Bideo honetan 20. orrialdeko 8. ariketa ikusiko dugu. Ia, atik hasiko gara. Ia, lehenengo gauza egingo duguna izango da bederatzi faktorizatu. Beraz, bederatzi da hirukarratu, erro, hirukarratu, eta hiru erro, hiru. Vale. Zenbakitzailean, badaukagu, ja, erroa eta karratua, beraz, hiru. Hiru zati, hiru erro, hiru. Vale. Hemen egin daikegu era desberdinetara, bat izango litzateke izendatzailea arrazionalizatzea. Baina behar bada bideo ikusten duzuenean ez dakizu oraindik zer dan arrazionalizatzea. Beraz, egingo duguna izango da berreketa bezala ipintzea. Vale? Orduan daukagu zenbakitzailea 3 eta izendatzailea izango zen 3 ber herena. Vale. Orain berrekizun berdineko berreketak. Beraz, 3 berretzaileen arteko kenketa, zatiketa dalako. Beraz, bat, ken herena. Vale. Zatikien arteko kenketa da, beraz, izendatzaile komun epintzen dugu 3, vale? Bat da bat baten, vale? Beraz, 3 eren, ken bat 3 eren, beraz, 3 ber 2 eren. Eta hau bihurtzen badugu erroa, izango zen, gogoratu izendatzailea pasatzen dela errotzailera, 3 erro, hirukarratu edo 3 erro, bederatzi. Jarraituko dugu B apartadoarekin. Kasu honetan ikusten dugu errokizuna 16 eta errokizuna 2, bai, beraz, lehenengo gauza egingo duguna da faktorizatu 16, da 2 ber 4, bai, beraz, 5 erro 2 ber 4, eta erro 2. Bai, hemen bi eratara egin daikegu. Bata berreketen propietateak erabiliz, bestea erroen propietateak erabiliz. Hasiko gara berreketen propietatekin, bale? Berreketen propietateak erabiliz, erabiliko dugu, hemen errokizunean, berrekizuna 2 dalako, bai, 2etan bardina. Bai? Beraz, ipintzen dugu 2 ber 4 bosten, eta izendatzailean 2 ber bat biren. Bale, gogoratu errotzailea ez badagertzen dala karratua, bai, beraz izendatzailean 2 daukagu. Orain, berrekizun berdineko berreketak, beraz, berretzaileen arteko kenketa. Beraz, 4 bosten, ken bat biren. Orain, zatikien arteko kenketa. Pintzen dugu izendatzaile komuna 10, 10 zati 5 2 bider 4 8, eta 10 zati 2 5, bider bat 5. Beraz, daukaguna da 2 ber 3 10-en, eta orain ja bihurtzen dugu erroa, gogoratu izendatzailea bihurtzen dela errotzailea, 10 erro 2 ber 3 edo 10 erro 8. Vale, esan dugu, ona heldu eskero egin algenduala berreketen bitartez edo erroen bitartez. Vale. Erroen propietateak erabiltzen badoguz, gogoratu behar dugu zatiketak eta biderketak egiten duguzanean, errotzaileak berdinak izan behar dira. Errotzaile bardinak izan behar direla. Orduen, kasu honetan daukagu 2 eta 5. Ipini behar dugu errotzaile komuna, izango litzatekela 2 eta 5 arteko emekatea. Beraz, 10. 10. Errotzaileak aldatzen badoguz, bilatu behar duguz erro baliokideak, bai? Beraz, egiten duguna da, zerekin biderkatu dugu errotzailea? 10 zati 5, 2. Beraz, errokizuna ber 2 egin behar dugu. Eta izendatzailean daukagu 2 pasatu dela 10 izatera, beraz 10 zati 2 5, beraz 2 ber 5. Vale, orain ja errotzaileak bardinak dira. Sartu daikegu 2ak errotzaile berdinean edo bihurtu berreketak. Vale, orduan daukagu zenbakitzailean 2 ber 8, 2 ber 5, beraz emaitza 10 erro 2 ber 3. Oso ondo. Vale, hemen 2 ber 3 da 8, beraz 10 erro 2, 10 erro 8. Vale. Esan utzuen, ona heltzen garenean, bebai jarraitu aldugu berreketen bitartez. Bai? Hau izango zen 2 ber 8 10-en, zati 2 ber 5 10-en. Eta orain egingo geunke berreketen arteko zatiketa, bai? Beraz, berretzailen kenketa. Bai? Eta joango ginateke lehen egin dugun pausu honetara. Bai? 8 ken 5, zati 10, bai? Beraz, 3 10-en. Jarraitzen dugu C apartadorekin.
Bale, kasu honetan, aztertu egiten badugu, daukagu errokizunean A beriru, B berbost, C, eta izendatzailean desberdinak, A, B beriru, C beriru. Beraz, aztertzen badugu gagoz erroen arteko zatiketa egiten. Badakigu erroen arteko zatiketa egiteko errotzaileak bardinak izan behar dira. Kasu honetan, desberdinak direnez, ipinten dugu berdindu. Beraz, errotzaile komuna aterako dugu. 4 eta 2 artean, ipiniko dugu 4. Beraz, zenbakitzailea bardina geratzen jaku, A beriru, B berbost, C, eta izendatzailean 4 ipinten dugu. Erro baliokide atera behar dugu, hemen bi bat badaukagu, 4 zati bi, beraz guztia, A, B beriru, C beriru, guztia berbi. Orain ja, errotzaileak berdinak direnez, hartu daikegu dana erro berdinean, orduan daukagu A beriru, B bost, C, zati, orain. Biderketa baten berreketa, biderkagai bakoitzaren berreketa, beraz. A berbi, B beriru berbi, izango zen B bersei kontuz, B beriru berbi, berreketaren berreketan biderkatu egin behar dugu. Eta kasu berean zen, izango zen C beriru berbi, C bersei. Eta orain simplifikatzen dugu errokizuna. Beraz, A beriru zati A berbi, A. B berbost zati B bersei, bada, 6 bost, B izendatzailean. Eta C zati C bersei, egiten badugu 6 bat, bost. C berbost. Gogoratu, non hasten gara berraitzaileen arteko kenketa egiten? Hortze geratzen jaku emaitza. 6 bost, bat, beraz izendatzailean. 6 bat, bost izendatzailean. Ostera, A egin dugu 3, bi, bat, zenbakitzailean. Eta hau izango litzateke emaitza. Jarraitzen badugu, behar bada batzuk ulertzen duzu, beste batzuk oraindik esari heldu pauso honetara, baina C berbost atera daikegu biderkagairen bat izendatzailetik, bai? Orduen, errotik parkatu. Orduen daukagu A, B, eta egiten badugu bost zati 4, bat, eta ondarra, bat. Beraz, geratzen jaku C bat barruan, eta C bat kanpora ateratzen da. Izendatzailean dagoan ez C, izendatzailean geratzen da, bale? Hori kontuz. Eta hori izango litzateke emaitza. Hurrengo apartatua de, bi modutara egin daikegu, erroen bitartez edo berreketen bitartez. Lehenengo egingo dugu berreketen bitartez. Orduen, bihurtuko dugu erroa, berreketa. Izango litzateke A berbieren, bersei. Orain, berreketen propietateak, berreketaren berreketa, biderketa. A, berbieren bider 6, bada, 12, 3. Simplifikatuta, A, berlau. Erroen propietateak erabiltzen badugu, gogoratu behar dugu, erro baten berreketa, badala, errokizunaren berreketa. Beraz, erroen propietateak erabiliz, izango zen, 3 erro, A ber, bi bider 6, 12. Hobeto, beste pausu bat emonda, izango litzateke A ber bi, ber 6, Eta orduan izango zen, A ber 12. Orduen, A ber 12 hau simplifikatuta, 12 zati 3, 4. Edo, hobeto ikusten badugu. Hurrengo apartatuan, bi eratara egingo dugu bai, berreketen bitartez, eta erroen propietateak erabiliz. Orduen, berreketen bitartez, izango zen, X ber bat biren, eta guztia ber 3. Eta bigarren erroa, daukagu X ber erena. Orduen, lehenengo berreketa, berreketaren berreketa, X ber 3 biren,
bider x ber herena. Berrekizunak berdinak direnez, berretzaileen arteko batuketa. Beraz, x ber hiru biren gehi herena, izendatzaile komuna ipinten badugu, izango litzateke, 6, ezta? 6 zati bi hiru bider hiru bederatzi, 6 zati hiru bi bider bat bi. Beraz, 11 6-ren. Eta erroa bihurtuz, izango zen, 6 erro, x ber 11. Kontuz hemen, izendatzailea beti pasatzen da errotzailera. Orain, simplifikatu nahi badugu, biderka gaia ateral badugu errotik, egiten dugu, egiten dugu, zatiketa. 11 zati 6, bat, eta ondarra, bost. Beraz, x bat ateratzen da kanpora, x ber bat, eta 6 erro, x ber bost. Ondarra, barruan geratzen da. Erroen propietateak erabiltzen badoguz, erroen propietateak, orduen daukagu, lehenengo erroa izango zen erro x ber hiru, bider hiru erro x. Daukagu erroen arteko biderketa. Gogoratu, biderketa egiteko errotzaileak bardinak izan behar dira, eta daukagu bi eta hiru. Beraz, errotzaile komuna izango da 6. Orduen, errotzailea 6 bada, bilatu behar duguz erro baliokideak. 6 zati bi hiru, beraz x ber hiru, ber hiru. Eta 6 zati hiru bi, beraz x ber bi. Ja daukagu errotzaile komuna 6, beraz hartu daikegu dana errokizun berdinean. X ber hiru, x ber bederatzi, bider x ber bi. Eta orain berretzaileen arteko batuketa. 6 erro x ber 11. Eta orain jalen egin dugun bezala, simplifikatzen badugu, zatiketa hori eginez, 11 zati 6 bat eta ondarra bost. Beraz, bat kanpoan eta bost barruan. Azkenengo apartadoa be, bieratara egin daikegu. Bat esango litzateke berreketen propietateak erabiliz, eta bestea erroen propietateak erabiliz. Orduen, lehenengoa, berreketen propietateak erabiliz. Daukagu, barruko erroa izango zen bi ber bat biren. Kanpoko erdiko erroa bat biren, eta kanpoko erroa bat biren. Eta hori guztia ber sortzi. Orduan, daukagu berreketaren, azkenean berretzaile guztiak biderkatu behar duguz. Beraz daukagu bi ber bat biren, bider bat biren, bider bat biren, bider sortzi. Beraz, sortzi zati sortzi. Sortzi sortziren edo bat. Beraz, biber bat, bi. Erroen propietateak erabiliz. Badakigu erroaren erroa dala errotzaileak biderkatzea. Daukagu bi eta bi, beraz biderkatzen dugu, izango zen sortzi erro bi, guztia ber sortzi. Orain, erroaren berreketan badakigu dala errokizunaren berreketa. Beraz, sortzi erro, bi ber sortzi. Eta hau simplifikatuz, sortzi zati sortzi, gure badugu berreketa bezala ja bihurtuz, bada bi.